Segurarik oso ezberdina gara, adinean, bizigaren tokian edo eta gustatzen zaizkigun liburuetan. Eta seguru ere oso antzekoa gara. Injustizien aurrean asaldatzen garelako. Beste mundu hobe bat posiblea dela, konbentzituta gaudelako. Eta aldaketa ezinezkoa dela esaten digutenean, zuk eta biok ez diogulako sinesten. Horregatik, guztiagatik, Emanuelik urratsa politikan EH Bildun. Eta ziur naiz ilusio, lana eta komunitatea direla gure altxor preziatuena. Anitza gara jakina, hori da gure indarra. Konprometituak, batera sendoagoa garelako. Asko eta aske izan nahi dugu, aukera berriak zabaltzeko. Horregatik naiz bilkide, horregatik zu ere bide honetan nahi zaitut, aktibo, aske eta bilkide.